Orioko udalak onartutako kontratazio publikoetako espedienteetan aplikatuko diren hizkuntz irizpideei. Orioko udalaren kontratu publikoek nahi eta nahi ez bete beharko dute gutxienez euskararen ofizialtasuna jasotzen duen araubidea. Hau da, Euskal Autonomia Erkidegoko autonomizatuaren 6. artikulua, euskararen erabilera normalizatzeko azaroaren 24ko 1082 oinarrizko legea, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioetan euskararen erabilera normalizatzeko aprilaren 15ko 86-87 dekretua, sektore publikoko kontratuaren legearen testu bategina, 2011koa, Gipuzkoako Foru Aldundiko Diputatuen Kontseiluak hartutako erabakia, 2009ko urtarrilaren 27koa, eta Orioko udalean eta udalerrian euskararen erabilera normalizatzeko arauak ematen dituen udal ordenantza. Honela bada, kontratazio arloan erabiliko diren neurriak udalak berak bete behar dituzkeen antzeko hizkuntzak baldintzak bermatzeko helburua izango dute. Oro har, euskararen ofizialtasunaren araubidea betearaziko da. Hizkuntza baldintzak kontratazio modu eta mota guztietan jasoko dira. Kontratu irekietan, prozedura negoziatuetan eta kontratu txikietan, bai obra kontratuetan, herrilanen emakidetan, zerbitzu kontratuetan, zerbitzu publikoak kudeatzeko kontratuetan eta hornidura kontratuetan. Halaber, baldintzagiri guztietan, baldintzagiri administratiboetan eta teknikoetan. Edozein kontratazio egin aurretik eta ondoren ziurtatu egin beharko da delako enpresa edo norbanakoa gai dela eman behar duen zerbitzua euskaraz emateko. Horretarako, kontratazio guztietan honako prozedura jarraitu beharko da hizkuntza baldintzak txertatzeko orduan. Bat, udaltzai bakoitzaren ardura da bere kontratazio prozedura guztietan hizkuntza baldintzak txertatzea eta jarraipena egitea. Bi, derrigorrezko hizkuntza txostena ezinbestekoa izango da kontratazioen prozeduran aurrera egiteko gutxienez 3 uneotan. Bat, kontratazio deialdiko baldintzagiria onartzeko. Bi, adjudikazio erabakitzeko. 3, adjudikaziodunari kontratua luzatzeko. Hizkuntza txostena euskara zerbitzuaren arduradun teknikoak egin eta sinatuko du, eta euskara batzorde buruak eta kultura batzordeak oniritzia emango diote. Euskara zerbitzuaren arduradun teknikoak kontratazio mahai batzordearen ezinbesteko kide izango da iritzi teknikoa emateko. Euskara zerbitzuak egindako proposamena aztertuta, 2013ko urtarrilaren 30ko kultura, euskara, hezkuntza eta festa batzordeak honako akordio proposamena egiten dio udalbatzarrari. Lehenengoa, hasierako onarpena ematea Orioko udalean kontratazio publikoetan txertatu beharreko hizkuntza baldintzen. Kultura, euskara, hezkuntza eta festa batzorde informatzaileak ontzat emandako testuaren arabera. Bigarrena, espedientea jende horren jartzea 30 eguneko epean, interesdunek erreklamazio eta ideologizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jende aurreko informazio izapidea jakitera emango da udaletxeko iragaki taulan zein web orrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialan zein probintzian gehien zabaltzen diren egunkarietako batean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Hirugarrena, erreklamazio edo iragarkizunok arteztu ezean, Orioko udalean kontratazio publikoetan txertatu beharreko hizkuntza baldintzak behin betik onartutzat hartuko dira, berariazko erabakirik hartu behar izan gabe. Laugarrena, erabaki honen berri Gipuzkoako Foru Aldundiko euskara zuzendaritzari ematea eta jarraipenerako eta estandarizaziorako lantaldean parte hartzeko izena ematea. Orioko udalen erabaki da udalak euskaraz funtzionatzea. Zerbitzua herritarren nahi duten hizkuntzan emango da, baina guk euskaraz funtzionatuko dugu. Horrek esan nahi du herritarrak ez du esan nahi, herritarrak beste hizkuntza bat nahi badu, emango zenik. Honen atzean filosofia bat dago. Herriak euskaraz funtzionatu nahi badu, udalak euskaraz funtzionatu behar du. 2011ko maiatzetik pausu hauek eman ditugu euskaraz funtzionatzeko duen udalaren bila. Udal ordezkarion borondatearen aitortza. Guk euskaraz funtzionatzen dugu eta herritarrek espreski eskatu arte euskaraz arituko gara eguneroko lanetan eta emanaldi publikotan. 2012ko maiatzean, Urola Kostako udal elkartearekin batera, eta hau osatzen duten udalekin batera, plenoak aho batez onartu zuen aztergai dugun hizkuntza politika babestu den dekalogoa. 2013ko otsailean gaur, dekalogo horren 8. puntuan aipatzen den euskarazko kontratazio baldintzak zehazten dira.
Puntu horrek dio, udaletan nahiz udal elkartean egiten diren era guztietako kontratazioetan hizkuntza baldintzak ezarri eta betearaziko dira. Gauza bere egingo da, elkarteei ematen zaizkien era guztietako diru laguntzetan ere. Askotan, adierazpen instituzional hauek eragin simbolikoa bakarrik dutela esaten da. Guretzat, konpromezuak dira hauek. Gure eguneroko lanean, dokumentu bat sortu behar dugunan euskeraz sortuz. Herritarrek, beraien nahi duten hizkuntzan hitz eginez eta udalteknikariei guk hartu dugun jarrera hau izatera animatuz. Beste ari ezbintik nahi da. Beraz, bozketara pasatuko dira. Aldeko botoak. Beraz, proposamena onartuta gelditu da, aipatu dudan terminoetan, 12 aldeko botoekin gehiengo absolutua beraz.